Urepelen, artzaina isildu zenean, zer utzi zuen kaleetan? Zer pilotalekuan? Zer kantuetan? Zer isiluneetan? Izen zaharrak ekartzen ditu oroimenak batzuetan, Salvador eta Etxaun. Gogoratu zertarako ordea. Salvadorrek oraindik ahotsik balu, zer esango lioke munduari? Bueno, nik esango nuke transmisioagatik egiten dela Salvador eguna, baina baita ere nolabait bere espiritua goraipatuz, bere mezua ere aktualidadean dela oraindik ere, naiz eta duela 40 urte zendu den, oraindikan bizirik dago, ez? Eta nik uste dut, naiz eta fizikoki ez ditugun ikusten, hor direla, ez? Azkenen Salvador eta baita Etxaun iruri. Baina batez ere hori falta da, gazteen arteko transmisio hori falta da, eta Salvador ezagutze ez badute iruri gutxiago. Etxaun iruri da beste referente bat gure ustetan euskal kulturan, eta hori oinarrizko basea da, ez? Esan nuke, ezin dugu geroari begiratu, gure iragana ez bali badugu kontutan hartzen. Badakizue, aurten bete dira munduko gerra handia sortu zaneko 100 urte, mendeurrena. Esaten da, Frantziak eta batez ere Euskal Herriak, iparraldeko herriek, milaka soldadu eman zuten gerra hontarako Alemanen kontra. Esaten da, Ipar Euskal Herria gehiena frantsestu duen edo frantsestu zuen ekintza munduko gerra handia izan zela. Horrek harritu izan hau beti. 100 urte omen hasi zelata, ez dukagu azteko. Balio izan zun hainbeste hilda, baster guztiek nasteko. Nahiko omentzan Euskal Herria, frantzez bihurtzen hasteko. Kontraerasoa egin beharko, orain batanaz besteko. Gerra kultural txikiak sortuz, gerra hau irabazteko. Gerra kultural txikiak sortuz, gerra hau irabazteko. Nonbait gerra bat irabazteko, nortasun zahar bat galtzen, derrigorrean ala behar altzun, justu ala behar altzen. Helburu batek auzo herriak, sarri ditu igualtzen. Etxaia aman komuna bada, ertzak baitira itzaltzen. Gero etxaia falta denean, ez da lengora itzultzen. Gero etxaia falta denean, ez da lengora itzultzen. Gerla hundiak zenbat lubaki, zenbat lokat, zenbat sasi, naizta gerora beren barnean batzuek gainditzen hasi. Izaite oso bat ala galdu zen, naizta gerla irabazi. Baina alere zuzenketa bat, ez baitu egiten grazi. Euskaltasuna ez baitzen galdu, baizik eta galarazi. Euskaltasuna ez baitzen galdu, baizik eta galarazi.
Ai gerra batek zer ondoren dun, guziok ondo pentsatu, indarra beti goitik handago, azpikoak menderatu, Euskal Herrian berriz gainera, zoritxarrean laukatu, zer egin dugu galdetzen denik, zertain daukagu pekatu. Gerra hau hasi egin zan baina, oraindik ez da bukatu. Gerra hau hasi egin zan baina, oraindik ez da bukatu. Orain 100 urte frantsesak eta euskaldunak bateratu, omen ziren da ez ote zaigu, hor arantza bat geratu, baina egoeran behar genduke, aztertuta konparatu, bi aukera txar zituzten eta bat behartzan aukeratu. Olakoetan zer egiten da, okerrena lurperatu. Olakoetan zer egiten da, okerrena lurperatu.